Bere izenik ere ez nekien. Gogoratzen dut txangora beste mailokoekin batera joan behar ura ez zitzaigula batere gustatu. Protesta egin genuen, baina maizuak horrela autobusa merkeago aterako zitzaigula esan ziguenean konformatu ginen denok, amore eman genuen, baina bi taldeak nahaztu gabe heldu ginen Donostiara. Goizean, Donostiako museo bat ikustera eraman gintuzten. Gero, hondartzen ibili eta bazkaldu, eta arratsalde partean igeldora iritsi ginen. Ara ailegatu bezain pronto, nire gelako mutilak Errusiar mendira abiatu ziren korrika, baina nik ez ditut gora eta bera ibili behar bortitz horiek jasatzen. Gero, txoketara zuzendu ziren eta han aspertzen hasi nintzen. Ez baitut inoiz ulertu jende alkarri, bultzaka eta kolpeka mina hartuz nola diberti daitekeen. Horregatik, txalupatxoak zebiltzan laku moduko leku batera gerturatu nintzen eta hantzen nina ikusi nuen. Bakarrik, ni bezala. Txartela erostera joan nintzen eta hantze zegoen bera. Ez genion elkarri kasurik egin. Baina konturatu nintzenean bizartu zitezkela baten presioarengatik berari begiratu nion. Ea zergatik ez etorren nirekin galdetu nion. Horrela, buelta gehiago emango genituzkela. Bueno, esan zuen berak. Eta txaluparatzeko saltotxo bat eman behar izan zuen eta harritu ninduen azaldu zuen trebetasunak. Galtzazpitek ikusten zitzaion tramankulu hura kontuan harturik. Ondo ibili ginen, txandaka gidatzen genuen, baina orduan ere gutxien espero nuenean zerak hartu ninduen. Horrela, bapatean, nire ahalmen bereziak bere kasara piztu eta itxali egiten baitira. Total, beste txalupa baten kontra jo genuela. Esnatxerakoan, ninak zeraman bolantea eta beste txalupakoak builaka zeuden guri begira. Txoroak, konto zibile zaitezte.